sareetan larriagotu den krisi igoeran, biztanleriaren gero eta sektore gehiago ari dira pobretzen. Izan ere, bizitzaren garestitze orokor eta etengabea ari gara pairatzen. Oinarrizko elikagaietatik hasita, energia eta gasolinatik igaro, eta gure egunerokoan eragin nabarmena duena. Hala, etxebizitzaren kasuan, Ego Euskal Herrian alokairuaren prezioa 130 baino gehiago igo da azken 5 urteetan. 140 Nafarroaren kasuan. Honekin batera, Euskal Autonomia Erkidegoan eraikitako etxebizitza berrien prezioa ia 117 igo da denbora tarte berean. Era berean, babes ofizialeko etxebizitzen prezioak ere etengabe egingo gora. Bitartean, diru sarrerak besteak beste soldata, pentsio eta prestazio ezberdinak ez dira apenas igo. Eta bizitzen ari garen inflazio maila altuak gure eros ahalmena nabarme murriztu du. Egoera honetan, gero eta jende gehiago ari da etxebizitzako gastuei aurre egiteko zailtasunak izaten. Hala, etxegabetze bat bide judizial zein extrajudizialetatik izateko arriskua areagotu da. Baita ere, hau ordaindu ezinagatik, etxebizitza utzi behar izatekoa ere. Etxegabetzeak aldi batez atzeratu dituen Espainiako gobernuak onartutako moratoria indarrean badago ere, etxeagatzeko zorian dagoen pertsonen kasuak asko dira. Babes sozialaren inguruan, gobernak burutuiko propaganda mediatikoa izugarria izan da. Halaber, horren eragina askoz txikiagoa. Orain aipaturiko babes sozialaren benetako funtzioa, etxebizitzari dagokionean, langile klasearen kontrako eraso burges eskutatzea da. Izan ere, indarrean dagoen moratoriaren bidez, etxegabetzeak ez dira modu masiboan gertatzen. Banaka-banaka baizik. Eta hala, familiak zorpetu eta poliki-poliki euren etxeak galtzen dituzte. Beraz, benetako helburua ez da etxegabetzeak desagerraraztea. Hauek, gizartean eragin lezaketen haserrea eskutatzea baizik. Era honetan, moratoria indarrean egonda ere, egunez egun, etxegabetzeak gauzatzen direla ikusten dugu. Dekretuak jasotzen ez dituen kasuak direlako, hiri errentamentuen legean agertzen ez direlako, edo izapide burokratikoek prozedurak guzti zaitzen dutelako. Erakunde eta politikari profesionalen fartxearekin jarraituz, 2015 urtean, Eibarko udalak etxegabetze gabeko hiri izendatu zuen bere burua. Eta horrek ez du ordutik gertatutako 10 etxegabetze ekidin, ez eta eragotzi. Gaur, hemen bildu gara, 3 pertsona pairatzen ari diren egoera salatzeko. Arrazoi ezberdinak direla medio, pertsona hauek zaurgarritasun egoeran aurkitzen dira. Lana galdu izanagatik, prestazio ekonomikoak ukatu zaizkielako, eta bizitzaren garestitzeagatik. Hala, errentatzaileek trampa juridiko eta mekanismo extrajudizial ezberdin ugari erabiltzen ari dira pertsona hauek bere etxegabe uzteko. Irtenbide bat aurkitu ezean, datozen hilabeteetan, pertsona hauek beren etxeetatik kanporatuak izango dira. Azpimarratu beharrean gaude, etxegabetze hauek era isilean egingo liraketela Maizterrek Zaraka elkartearekin eta Debabeiarako Kontseilu Sozialistarekin kontaktuan jartzea erabaki izan ez balute. Hau, proletarioak pairatzen duen etengabeko babesgabetasunaren beste adibide bat da. Zaraka elkartea eta Debabeiarako Kontseilu Sozialista doako eta kalitatezko etxebizitza unibertsalaren aldeko autua berresten gara. Hau, etxebizitza burgesiaren tzat irabazi iturri den gizartean ezinezkoa dela argi daukagu. Hala, ezinbestekoa zaigu klaserik gabeko gizartearen eraikuntzan gure aletxoa jartzea. Era honetan, gure esku dagoen guztia egingo dugu pertsona hauek kalean gelditu ez daitezen. Adi, datozen asteetako
deialdi.